Kaixo, ni Lizar naiz eta datozen 3 hilabeteetan Egizuk antolatutako irakurle klubak idatuko ditut. 3 liburu izango ditugu hizpide. Lehenengo hilabetean Karmele Jaioren Amaren eskuak liburua izango da. Bigarren hilabetean zenbat lur behar ditu gizon batek Tolstoien liburua eta ekainekoa berriz Arantza Urrete Bizkaiaren Koaderno Gorria liburua izango da. Saioak euskara errazean izango dira eta literatura gustatzen bazaizu eta interesa badaukazu irakurketan, hau da zure lekua eta eman izena.